Bueno, ikusi dizugu hortzen opilek egiten ari zinela, dena den antolatzaileetariko bazara. Kontatu diguzu pixko bat, noiz, zenbatgarren edizioa duzu aurtengoa? Pues aurtengoa ja da 10. edizioa egiten dena gazta lehiaketa eta artisau feria. Bino lehenagotikan ere egiten ginen bakarrik artisau feria, hola txiki bat gehigo herrikoia zena. Bueno, eta ze balantze, ze irakurketa egiten duzu urte guzti hauetaz? Urteotan arrakastatsuak izan dire urte guztiak, parte hartzen du pila bat, etortzen da kanpotik jendia, eta giz konten gaude, horregatik segitzen dugu egiten. Bueno, eta aurtengo edizioan, zer rabizko bat duzuena egitarauan? Gaur adibidez igande bazala, goizin 10 ireki dugu artisau feria, eta orain 11 emanen inen dute herriko aurrak dantza saio bat, eta 12 jasiko dire gazta lehiaketako gazta dastatzen. Ja bilak aldera etxiko dugu, joanen gara denak bazkaltzera, eta 4:00 7:00 berriz artisau feria egonen da irekia, eta 7:00 ja amaiera emateko inen dugu sari banaketa gaztana, eta sare eder baten zozketa, eta gazta erdika guztiak ere zozketatzen dugu zenbaki berakin. Ara, zeongi. Dena den, erran behar, kultura astea bezala dela, ja egun batzu badituzue ekitaldiak antolatzen, ez da? Bai, hortzila txaldetik jasi ginen, eta gaur arratseko 7:00 arte segitzen du, bada egunero izan du da zerbait. Ederki, zorionak eta jarraitu dezala kultura aste honek, esan bilan. Eskerrik asko.
askatasuna. Topatzen denean errealitatearekin Bezera joan denik Azken aldian ez du betetzen espektatibarik Baitasuna niri Bilaka talde da bizkio eten gabe kantari Bitarteatik Gai honentzako nolaterako telelekurik Ta zure espainekin muturrez jo Nire gurutzea Burua kolorez zureztatzen Hasi zaigula eta Bidaiaren kolpearen Zapore garrata Denetazkoa eta panean Bomba bat aramat Putu batek Kode esango lizuke Hankarik gabe Zuganako rika ere Putu batek Kode esango lizuke Hankarik gabe Zuganako rika ere Korrika ere Romeo behin baterako bakarrik nahi zintuela Bertan beldurra Ilusioek bihotza itoko ziotelakoa Bakatadera Gairea bezala uraztia zufalta zarela Erromantikoa Zere gauzak harrik hausten dira Ta zure espainekin muturrez jo Bide gurutzea Burua kolorez zureztatzen Hasi zaigula eta Bidaiaren kolpearen Zapore garrata Denetazkoa eta panean Bomba bat aramat Putu batek Kode esango lizuke Hankarik gabe Zuganako rika ere Putu batek Kode esango lizuke Hankarik gabe Zuganako rika ere Korrika ere Komentatu diguzu, zenbat gazna aurkeztu dira aurten lehiaketara? Noski diren zortzi badara, nintzki bai. Bueno, eta azpeko nahi zein behar duzu ja epaitu pixko bat? Bai, nazatu dena, begitu pixko dena, badira gauzari frigitzen direnak, eta, gero salin ematen dire sariak, Sariak. Eta nondik aurkezten dire, bakarrik Zubillatik edo badituzu baita? Ez, Zubillatik usan. Zubillako baserritik eta, etxe bat zurtetan, bai. Edonork, Zubillako edonor bere gazta aurkeztu dezake lehiaketara, ez da? Bai, nahi dunak, bai. Zaila izaten da, hori... Bai, badire batzu nahiko... Ona dire denak, baina badire batzu batera zirtikan ezakizulen nola... Batzutan enpatzaten dire, bai, Eta, baina, azkeni beti atetzen da... Hor, puntuatzeko hainbat gauz dituzu, Bai. ez da ikusten dutenez? Bai. Hasieran ekartzen digutenean, ikusten da bitut itxura nola dagoen kanpotikan,
gustua, erregustua nola gelditzen agun, edo buskatzen duzunean nahiko beratza den, edo aguno buskatzen den, badire gauza nizu buskatzen direnak, bai. Ederki, bueno, suerte hon baita ere epaiketa lan horretan. Eta esker mila, Etxea bizkarrean jantzita hartu dut bidea tabano aske itxura mugaren bila kristaleraino datozen eunitan da fin guztiak bezala dira erortzen ziren ikusiak Bueno, nondik heldu da gazna hau? Arbizuti, sakanati. Bueno, eta nola egina dago? Nola egiten duzu gazta? Ardiaren esnearekin? Segurtasuna gudan ipintzera doana Nora doa Inongoa Inon izan da ere Ere iparrak herria barnazten Dove inizia la fine del mare Dove inizia la fine del mare Ikusten dizute, masa egiten ari zaela iotake, Zein da talo honaren sekretua, masa hona egiteko? Ja, lehonak arrautzia. Bueno, zuk nola egiten duzu, nola prestatzen duzu? Deus ez, hartu irina bota, eta ura eta gatza, pixkoak, ura epela eta gatza. Eta hola zenbat denbora, ibili behar da, hori? Bueno, pixko dut ongi bozatzen da bitartio, masa. Itxasoak erantzak balitu bezala Isilunek urratu dizute azala Haizeak edo nora eraman ditzala Galdera guztiek sortutako itzala